Herritarrak Eusko Jaurlaritzako ingurumen, lurralde plangintza eta etxebizitza sailak bultzatutako ekonomia zirkularraren aldeko apustuan parte hartzera animatzeko Euskadiko kaleak zeharkatzen dituen birziklapenean jaioak gara kanpaina Bermeora iritsi da 3. urtez jarraian. Aitzakiak alde batera uzteko eta modu arduratsuan kontsumitzearen eta sortzen ditugun hondakinak hobeto birziklatzearen alde egiten du kanpaina honek. Dekoguzen kontsumo ohiturak aldatu biguz, hondakinak nola birziklatu egokitibu gara, eta azken finean ekonomia zirkularrean prozesuetan herritarrak inplikatu behar ditugu. Euskadin, etxebizitzako hondakinen birziklapen tasa 2030 urtean 160koa izatea lortu nahi dugu, Europar Batasunarekin bat egiteko, eta horretarako ezinbestekoa da danon partaidetza. Pertsona guztiek zehoz ere ez bagoitzen, oso zaila izango da helburu hauetara istea. Euskadik ekonomia zirkularraren alde egiten duen apustuarekin bat egitea proposatzen da. Kanpainaren helburua modu linealean pentsatzetik modu zirkularrean pentsatzera pasatzeko beharrezko jarraibideak ematea da. Modu interaktibo eta dibertigarrian apustu horretan zelan parte hartu erakusten du, kontsumoa murriztuz eta modu arduratsuan kontsumituz, bererabiliz, hondatzen dena konponduz eta sortzen diren hondakinak birziklatuz. Edukiontzi bakoitzean zein hondakin utzi behar den ikasteko jolasak ikusmen zorroztasun, adierazpen eta mugimendu proben bitartez, ez birziklatzeko jartzen ditugun ohizko aitzaki nagusiei soluzioak ematen dituen jolasa edota birziklapenean jaioak garela erakusteko egokituta dauden herri kirolen proposamen dibertigarria dira kanpaina honen helburua lortzeko proposatzen diren jarduerak. Egize da, Bermion birziklatzeko ohitura bat badagoela eta udaletik beste hainbat erakundegaz batera hainbat neurri hartu direla azkenengo urtietan be. Bermion, sastarre edukiontzizek, 240 sastarre edukiontzi dakuz, hori jue batzen da eta horretarako 12 edukiontzi badakuz, arropape batzen doguz, volumen handiko hondakinepe batzen doguz aztien baten, baitze papera eta kartoiebe errezikleten diez, ontzizepe errezikleten diez, eta birziklapen maila egokibe dakunarren, niko plantie dagoen moduen uste dut erronka horretara batu behar garala, birziklapen maila horregaz aurrera jarraitu behar dogule, batez be esandako moduen gizarte aurrerakoi baten balizuek maiganin ipini behar dugu zelako, eta ez hori bakarrik kontuten hartu behar dugulako non bizigaran eta bizigaran ingurune honek errespetu hori zor dauelako. Horregaitzi, guk apostu honegaz bat egiten dugu, uste dugu gaur hemen ikusten dugun iniziatiba honek sakontzen laguntzen dauela, eta sakontzen laguntzen dau batez be hezkuntza zentrue zuzenien parte hartuko dauelako sentsibilizazio honetan, aukeri eukiko dugulako alde batetik birziklapena zuzenien ezagutzeko, ganera ezagutzeko, pertsonok modurik egokizen handakigun moduen, ez da, jokuen bitxartez, saiakerak eginez, erratuz, holan ikasten dugulako batez be orduen, metodologia hori erabiliz, ikastetxiekaz egingo da lanketa horretan uste dugu aukera paregabie dauela, bai birziklapenan balizo hori maiganeratuteko, baina esandako moduen baitzebe ekonomia zirkularra hainbat aldiz aipatzen duguna erakundietatik, baina igual ez dako gune hain argi zer dan, eta uste dugu hori be, azaldu behar dugule eta aukera desberdinen barri emon behar dugule. Horregaitzik, udal modure apostonegaz bat egiten dugu, birziklapenagaz bat egiten dugu, aurrera pausuek emoteko konpromisu hartzen dugu erakunde modure, eta esandako moduen naiz eta orain arte be alegin bat egin dugun geure edukiontzizetako guzen, geure birziklapen tasa hor dakogun, aurrerako bidien be, erakunde modure pausuek emon behar doguz, geure edukiontzize barrizten joan behar gara, erronka horreri aurre egiteko, eta horretan lanien diar dugu udal gobernutik, azken baten birziklapena bizi kalidadiega zuzenien lotute dauelako, jasangarritasunegaz lotute dauelako, eta bermiotarrok eta eskualde honetako bizilagunok erronka horreri oratzeko ordue heldu dalako, eta bide horretan bat egiten dugu iniziatiba honegaz, eta bermiotar guztiek gonbidatu gure dotez ekimen honetan parte hartzera.